pixkat eta lore eta landare azoka azalduko dizuet edo pixkat edo nola jungo dan. Nik edo gonbitea egingo nizueke bisitari moduan, Tolosar moduran, goizean goiz Berdura plazan, hasteko lehenengo parada Berdura plazan izateko, bertan larunbatero lorategi, mintegi ezberdina ditugu. Hortak atera Aldezarrean eta merkataritza lore eta landare azokarekin bat egingo du, eta beraien edo erakusleioetan eta kaleetan dan, bai 200 merkatari saltoki baino gehiago lore berezi bat jarriko dute. Sormenetik edo ekimena dago, urtean 3 edo 4 egiten dan horretan. Sormenetik edo ekintza, kultura, euskera, azokak batzen gaitu. Eta jolasaldi honetan edo hitzaldi honetan Benito Lertxundi oriotarra izango dugu, oriotar beste enbaxadore potente bat. Eta nik uste edo euskera, musika, azoka, orio erki salduko duna. Gaztelako atea berdez jantziko dugu, berdez apainduko dugu, goroldik edo lagunduko digu atontze horretan, eta nik uste detaile guztiak ez dira eman beharrik, nik uste importantena larunbat horretan etorri, eta gaztelako atera berdez jantziko dugun hori nola apaintzen detun ikusiko dugu. Lore eta landare azoka, berez, Alondegira plazara gerturatuko dugu, eta bi gune horiek edo lotzeko, bai Trianguloa eta Alondegia plaza, Merkataritzako Federazioarekin elkarlanean, beraiek edo beste jardin efimero bat edo egingo dute San Francisco pasalekuaren hortikan. Alondegi plazan, lore eta landare azoka berezia izango dira, bertan mintegi ezberdinak izango dira, topik bera eta esan izun elkarkidetza horren inguruan beraiek izango dira tailer berezi bat ematen lorearekin batera, eta behar bada aukera izango ditugu loreak dastatzeko.